Santa Clara irla bat da, horretikan hemen daude ingurumen baldintzak oso berezia dira. Alde batetikan gatza ugaria da, kresala dakagu airean, eta gero bestaletikan haize boloadak ugari eta oso fuertea dira. Horretikan hemen bizi behar dan landareak oso egokituta egon behar dira. Adibide da itsas milua, hemen dakagu adibidez. Landare hau oso ondo ohituta dago hemen bizitzeko, eta oso urgutxi behar du bizirauteko. Horreatikan edozein zirrikitutan sartzen ditu sustraiak eta hemen anklatzen da eta hemen bizi da. Landare honen propietateak aspaldi ezagutzen dira eta C vitamina pilo bat duenez, aspalditik marinelek erabiltzen zuten euren trabezia luzeetan, horrela eskorbutoren aurka borroka egiten zuten. Gaur egun ere erabiltzen da, entzaladak egiteko edo adobok egiteko, eta probatu ezkeo, ez da kasapore bat ere txarra. Hala ere, Santa Clara irlan daude ere beste landare motak hemengoa propiok ez diana, kanpotik ekarritakoa, hain zuzen ere. Adibidez, hemen dakagu Pseudoacacia robinia. Hau, amerikanoa da jatorriz eta honea ekarri zan espezie ornamental moduan. Edo, hemen dakagu Pittosporum robinia. Hau, asiatik dator eta setoak edo itxiturak egiteko asko erabiltzen da. Edozein kasutan, bi espezie hauek exotika inbeditzailea konsideratzen dira eta kalte handia egiten diote hemen tokiko landaretzai. Santa Clara irlako landarea edo naturari buruzko informazio gehiago nahi baldin baduzu izan, sartu gure bisita gidatuen programa. Informazio guztia ondalea.eus web orrian.